Zatiko 25. minutuan egin behar izan du aldaketa. Alainak moztu du buruz, Jito, Larruzeak ikutu, Indiano, Garcés, zuk esan bezala Juanan atzean, sartu du. Bizentrolak Larruzea eta Garcés orain. Eneko Rubio baloia ikutzen. Arroyo, atzera, Buades. Erdiraketa. Abantai guztia Monterorentzat. Gaur ere lasai dabil, Buades. Bai. Bere ritmo da. Ritmo. Eskerrak taldeak ez du jartzen berak jarritako erritmoa bestela ez dakigu. Zer gertatuko litzateke. Orain dela 8 urte, bigarren mailan ere horrela jokatzen zuen. Bai. Ezin gehiago eskatu orain. Pasean utxe egin du orain Calderonek. Etzen txarra aukera, baina indarek ez dio eman baloiari, zailo iritsi Casaresi. Joseba, desesperatuta dagoen entrenatzailea da. Bai. Nik uste sasoi batean ez dakit beste, estatuko telebista batean egiten zituzten honako jarraipenak eta erreportaje bereziak entrenatzaienak, eta begiak ikusten ez zuen izenburutzat, guk saio bat egin genezake eta lehen atalerako, Tomei jauna agian protagonista. Eseri egin da orain, ez da? Bai, lehenengo minutuaren ostean ikuste lehenengo eserialdia, baina erabat urduri eta ikusiko duzu berriro ere altxatzen, eta hau bai dela 150 partidua bizitzen. Hor, baloi txarra galdu du Alabese kontra Son Barakaldo. Iruditzen zait berak ikusten duela, guk amendi ikusten ari geran berdina ez, errez iristen ari dira leku honetan. Goitiko beto ikusten da, Juanan. Beti. Hemendiko beto ikusten da. Meritua dute hor behian duenako, Entrantzaileak eta Joseba berak ere bai, ez da? Eta leku honetara iristen ari dira, eta baloi honak, gainera, arrisko asko sortzeko baloiak, baina bai azkeneko paseak, eta bai azkeneko jokaldia neko kaskarra da, ez? Eta hor utz egiten nahi dira. Eta horrez palimo dute asmatzen, arazoak izango dituzte. Horrek ematen diolako taldean. Ondo, erdiraketa aukera izan dezake Eskubiz Jaurti. Berriro errematea, erdira Monteroren eskuetara. Kasu honetan Natxok Eskubiarekin egin behar izan du, bera ezkerra izan da. Eta aukerarik argienak berriro orain Jito ez da iritsi. Ez da iritsi erdiraketa ona atera du Casaresek, gutxigatik ez da iritsi, baina Juanan beste abisu bat, beste susto bat, eta berriro erremate erdira irten delako, Bai, eta azkeneko jokaldi honetan hor bidean dijoala, Jitok ez dakit gelditu esela egiten da, pentsatu igual atzean daukala beste bat. Eta jokaldi honetan, benetan arrisku asko. Eta hor, nik uste honetan atzelariak ere zerbait oztopa ipini diola, eta... Bai. Ez dakit baloia ikutu duen, baina nahikoa egin du... Gelditu esela egin delako baloia, ez? Baina berriro ere oso aukera honi. Eta nik ez dakit faltak edo baina eta 8 minutan ez dakit Alabesi falta bat aurka pitatu duten, Ez, oso garbi doa jokoa, egia esan. Eta bizi baloia aukerak onenak Barakaldok, Alabes gehiago iristen da, are ingurura, ikusteko partida bizia, etenaldi gutxikoa. Ez da txarra. Casares, Leian. Natxorekin alboko sakea Barakaldok aterako du. Esan telebistatik ez dakit zergatik den, baina botatzen egin partida beti golak. Amitxik ikusi dugu gol bakarra, eta ipuruan, besteanetan gol asko eta gol honak. Bai. Ikusten ari gara. Binakoak, bat eta lau. Askotan horri biltzen zeat, ez dakiz golen bila, gol honak eta egiten dituzu olako zerbait barrido bat lehenengo mailan ez dakit nun. Bai. Eta espaldi honetan goli honetakoak hemen ikusten ari gara. Azken bi jardunaldietan lehengokoan Lioneko sartu zuen kenduta. Berriro ere barruan kontrola gehiagi joan zaio, ez dakit erdiratu duen, ateko sakea adirazi du Marrazaina jendea oso haserre eta ia txoratuta dagoen dio Tomek, ez da? Bai. Keinu adirazgarria egin du, Bai. Ez du sinisten ezer. Gaur Tome amets gaizto batean murgilduta dago. Hor ikusko dugu, baloiak marra gainditu duen ikutu aurretik. Dena pasatu behar da, Bai, Calderonek ikutu duenean agian ez, baina Barakaldokoak ez dakit.
Hor zailagoa ikustea. Bai. Jendea oso aserre. Eta hoain entrenatzailearena. Batematek esango zion, ze keinu egin duen Tomek. Ez, delegatuarena. Zerbait bota dute. Zerbait eman dio delegatuari. Bai, nik uste Serantesi zer bota dio. Barruan ikutu du, baina gero Barakaldokoaren hanka Juananek kornera esaten du, nik ez daukat ainargi. Atera du nik Barakaldok. Nik esan berdin da, zati ateko zake atera du. Bai, gure iritziak hor. Casares, Barakaldo kurrundu, Iban Malon baloi bila, azkenean Abel Buadesi iritsi zaio, buru altxatu du ezkerrez. Pasea zuzenean kanpora. Ja, kontrolpean, alabesegia. Ematen du azkeneko jokaldia arriskutsua Barakaldok egin duena jaurtiketa bat eginda gero ematen du hobeto daudela, ez? Eta azkeneko bi jokaldia berak izan dira alabesenak, ematen du lotu duela, ez? Bere aldeak ekarri duela partidu. Larruzeak kanpora bota behar izan du gainean zuelako Calderon. Albotik aterako du Alabesek. Golonak aipatu dituzu eta egia da, joan zen astean zubietan ikusi genituenak batez ere bat Josu Ozkoidik sartutako bigarrena, zoragarria, aurreko partidan Lemoan Sergio Francisco kindakoa eta beste batzuk ere bai. Egia da, bideotxo baten eginez, gero esan bigarren bemaia dala. Arraza duzu. Alabesek etxean sarturiko golura ere ederra lehen jardunaldia. Epaia jarraitzeko esan du, baloia ezkerraldera, area barruan sartu, paseatzera, Abel Buadesek atera du azkenean baloia. Dena ondo egina zegoen hor, nik uste herriko ondo sartu dela eta paseare leku honea egin duela, movimentoak askarra aurrelari dena, errematea jundiren, errematea mila jundiren jokalari dena. Buadesek ezkerrera Natxori, Natxo eta Iban Malon, Natxok baloia kontrolatu du, etzaio joan, jarraitzen du baloiarekin, keinu egin du ezkerrez erdirak eta ona, azkenean Pardok urrundu, Indiano ez da iritsi, eta Ander Alainak atezainari buruz. Ondo, partidu irikia da. Bai. Gustora ikusten ari gara, ja ordu erdia pasatu da eta ondo, Esan duzu ba, beti golak ikusten ditugula eta Zaten nahikoa, ez? Zaten nahikoa, Jonan. Hainbestetan gertatzen zaigu. Entrenatzaileak nahiko lan badu marraseinarekin. Denarekin, munduarekin asarre dago, gaurkoan Tome. Falta, bai. Azkar atera nahi zuen Iban Malonek, Calderonek keinu egin dio, baina azkenean Ander Alainak atera du, hortxe, falta argia, hanka nola jaso duen. Hortxe bi entrenatzaileak, Mikel Agirre Gomez Korta, Tamen Tome. Hautsaina da zartatu dauka. Bai, hori izan behar nuen. Argi eta garbi entzun dugu. Pardo. Alabesera uste dut iritsi zen azken jokalaria izan zen. Realetik irtendakoa. Azkeneko orduan. Julio Pardo, iparraldeko jokalaria. Jonan, zautzen duzu. Lesioa izan zuen juvenil mailan. Urtea utzitzaion lesioa rekuperatzen, da gero ondo egin du jokaldia Barakaldo, Kuranga iritsi da paseatzera, azkenean Morcillo kanpora, kornerra Barakaldoren alde. Alabesek gehiago du baloia, iristen da, baina beti badaki, kontu zibi behar duela, dagoeneko 3 lau abisu eman dizkolako Barakaldok, abisu gehiagi, dan abisua dira. Abisua behin izaten da eta bigarrengoan jo. Eta kaso honetan abisu gehiagi egit. Egia zen partido txukun bat, partido on bat egiten. Txukuna baino partido on bat egiten da Barakaldo. Erasoan da baloia ondo,
mugimendu ona dira, baloi honak leku honetara, arazoa atzekaldean dute. Atzekaldean, baloia ez dutenean taldeak asko sufritzen du. Atera du Guadesek itxitxia, tezainak urrundu, aldaratzea zeinik jasotzen duen isi ez da iritsi. Rikoren pase luzea. Eta kontuz. Ondo jetxidu baloia, baina atzeraka Casaresek. Eta Larruzeak kendu dio kanpora boteaz. Arrusko handia zegoen hor, buruz-buruko markaketak egiten nahi ziren. Jokalari gutxi, atzelari gutxi. Bi aurrelari, bi atzelarien aurka. Arraso handi bai izaten da hori. Hainbestetan gertatzen da ez da, kornerra alde izan eta arazoak atzean. Ondo berreskuratu du Moiak. Indiano jaurtitzeko aukera, bebetik kanpora gutxigatik. Balen jaurtiketa hola arriskutsua Alavesek, Bai, lehenengo jaurtiketa ona, atezaina ondo, nik uste dut atezaina iritsiko zela baloi horretara. Ondo juten da atezaina eta neurtuta ez, zutoinan non dagoen. Ikusi dugu, eta 10 segundu lehenago bestaldean aukera bat, kornerra atera urrundu, bestaldean beste aukera bat. Bizi, bai, partido polita. Morcillok moztu du buruz. Arroyo. Kendu indiote berriro baloia gora Jokoz kanpo. Jokoz kanpo, Jito. Arrazaina galdetzen da nian bere bidean. Jaso egingo duela. Bai. Esan nahi. Horda, Jonander Serantes, Barakaldoko atezaina atera du luze, baloia gora. Pardok buruz, atzeraka. Bigarren aldiz ikutu du buruz Pardok. Bigarren horretan falta ginez. Eta falta arriskutsua izan daiteke batez ere Abel Buades hor dagoelako. Ikusi dugu horrelako lekuetatik gol ederrak sartzen. Berehala hartu du baloia eskatzeko ari da esaten epaia. Buadesek eskatu dio, baloia ikutu eta beste zerbait behar duela ondo astintzeko. Hobeto puztuta dagoen baloia edo. Pelotariak bezala, Este material baten bila. Momentu ona, Material aldaketa hori, momentu honean. Bai. Leitzarra, Joseba Urkiola. Gero detalle bada. Ez ni Jainokin sartza baino detalle bada, Baloia eskuetan epaileak eta Barakaldoko jokalari bat ematen dio jotzeko bandana. Zupa. Bai, holako gauzetan marrazainak ere askotan baloia ondoti pasata. Baina arbitra da. Estatusa.